Atletiken espedizioa gaur eguerdian heldu da Ukrainara, Elbildi izeneko hiri honetara. Atletikek bihar gauean jokatuko du Shakhtar Donetsken kontrako partidua. Champions Leagueko bosgarren partidua dute zurigorriek. Txapelketa honetan ez dute zereginik eta helburua Europa Ligarako txartela eskuratzea da. Deialdian berri batzu daude, deigarriena Ibai Gomez ez dagoela. Azkenean, Santutxuko jokalaria Bilbon geratu da. Ez dira etorri, Sola, Tokero, aurten etxe, eta ez da Aketxere, eta Guillermo Aurrelaria minartuta dago, eta bertan geratu da, Bilbon geratu da. Beraz, hemen, hotza, freskoa, eta gaur arratsaldean taldeak entrenamendua egingo du, eta orain baino gradu batzuk gutxiseago egongo dira, zeropetik bost bat gradu izango dira.